fundamentalismo islamiko esaten dute, fundamentalismo. Begira, anekdota bat, kolegioarena eta salto atzera pizka bada, baina lotura bera da. Fascista zen, eta asko agintzen zuen monja batek, zazian baten, Ruiz, ¿qué tienes ahí? Zera nun, neukana, aldizkari bat, traiak eso. Aldizkaria zen, Klub CCC-ren aldizkaria. Gure etxean bi gauza irakurtzen ziren. Klub CCC, kulturako, eta Rider Digest, aldizkariko. Rider Digest eta Amerikako, eta asko zabaltzen zen. Eta Klub CCC zen, Espainian egiten zen, Klub CCC-ko aldizkaria neukanezkoan, eta un poema que se titulaba El beso. ¿Quién te ha dado esto? Mi madre. Tu madre de estas cosas. Vergüenza le debía de dar. Esto es una... Gurasoak errekurriza. Hori da. Fundamentalismo ibérico. Fundamentalismo católico. Terrible. Eta pentsa esazu ze irudi sartu nahi ziguten gure gurasoen kontu. Gure gurasoak ziren, hori publikos. Nire ama zan, nolabait, el beso umeari ematea zan, hoxe, nolabait ume galtzailea. Ama ume galtzailea, imaginazaz. Bueno, es que, en fin.